Kaixo familiak, zenbuz gabiltza? Ondo espero ez. Gaurkoan, bideo honetan, zirkuan ikus ditzazkegun, trikimailu ezberdinak ekarriko dizkizugu. Bueno, bi zehazki. Lehenengoa, nik aurkeztuko dizuetena, malabareak. Guazen ba, ikastera. Malabareak egiten ikasteko, nik enuen egun batetik bestera lortu. Nire aitak erakutsi zian etxean, baina ez zitzaizkian ateratzen. Eta urte batean, kanpamendu batean, hasi nintzen probatzen pilota honekin, pilota ariz sortutako pilotekin eta trebezi hartzen hasi nintzen, eta gerora gehiago entrenatuz lortuet ikastea. Zer esan nahi dut honekin? Ez da egun batetik bestera lortuko den gauza bat. Pazientziakin egin behar diren gauza dira, eta aste bat egunero landuz, segureni lortu dituzue. Eta norbait oso trebea bada, bi egunetan ere lortu ezake. Bai? Baina horretarako desiente entrenatu behar dago. Pilotak. Nik nire pilota propiak sortitut. Zeratik, adibidez, tenis pilotak oso ondia direlako, egin konparatuz, bai, guztiago tamaina, berdina. Hauek nire eskura hobeto egiten dira, bai, eta gainera guztiek pixu berdina daukate. Orduan, erakutsiko dizuet nola egin horrelakoa, bai? Zeratik, asko hobeto egingo degulako hauekin. Gainera batzutan, bi pilota eskubakarren jarratu behar ditugunez, hobeto txikiagoak izatea, bai? Orduan, ikasiko zuten nola egin, zuen esku tamainerako onak diren pilota. Argi, guazen ba. Beharrezko materiala izango dira puxikak, enbudua, zelo pixa bat, guraizea, arroza, eta azkenik urbotila bat. Lehenengo urratsa izango da arroza botila barruan sartzea. Horretarako enbudua erabiliko dugu kanpora ez botatzeko. Gutxi gora berako bat botako dugu lehenengo aldian, eta permanente baten laguntzaz markatxo bat egingo diogu botila. Horrela, bigarren pilota egiterakoan jakingo dugu noraino bota dugun lehenengo. Eta horrela, denak pixu berdina eduki dezaten. Urrengo urratsa behin marka eginda, izango da puxika bat hartu, errexena da hasieran pixat puztea, bai pixat elastizitate hori irabazteko, eta hor ikusten dugun bezala, urbotilaren ahoan jarri, eta orain buelta emango diogu, oso ondo ikusten ez bada ere, eta saiatu beharko gara pixkanaka kolpeak ematen, hor arroz guztia barrura sartzen. Pixkanaka mugimendu ezberdinak egite puxikari eta baita botilari, lortuko dugu dena sartzea. Bakoitzak teknika ezberdin bat izango du. Batzuk botila mugitu bezute, beste batzuk logoa. Baina, azkenean, inportaduna da, dena barrura sartzen. Hemen ikusten dugu, badugula dena ja puxikan, eta orain egin beharrekoa izango litzake, ikusten dugun globoaren punta albo batean itxastea. Hemen ikusten dugu beste puxika batekin nola egiten dugun, eta zelo apur bat hartzen dugu, zelo zati hori jartzen dugu bere hauan,
Eta abaren punta lodiena moztu egiten dugu, gero globoa jartzakoan ez marka geratzeko eta heltzerakoan ez oso arrotza egiteko. Bai, hor ikusten dut beste zatitxo bat, beste zero zatitxo bat hartzen dutela, hobet itxasteko zati hori. Behin hori dugula, hurrengo urratsa izango da, beste puxika bat hartu, puxika berri horren ahoko edo putz egiten dugun lekua moztea, bai horren kameratik kanpo egiten ari nintzena, hori guztagun bezala nola moztu da, eta egin behar duguna da orain egindako pilota hor barban sartu. Mugimendua ez da oso erresa, nahi kosta zitzaidan, baina laguntzarekin egingo ez dute. Orduan pixkanaka saiatuko gara sartzen. Eta berriro ere beste puxika batekin edo beste birekin ere egin dezakegu berdina pilota gogorrago geratzeko. Hori uste zuten niri ere pilat kostatu zitzaidala egitea, orduan batzuek laguntza behar ez dute, gurasoi eskatu, nahi arreba zarragoei, baina azkenean lortzen da. Eta horrela ere beste puxikak egingo genituzke. Kaixo familiak, lortu dituzue ja?